udaltzaingoaren esku hartzaren ondorio hil zuten gazteari dagokion guztia ahalik eta lasterren argitu dezala eskatu dio Santurtziko EH Bilduk udal gobernuari. EH Bildutik udal honetako gobernu taldeari exigitzen diogu gertaera honi dagokion guztia ahalik eta lasterren argitu dezan gardentasunez eta zintzotasunez. Andarren heriotzak Santurtzia astindu du, haren senidek eta lagunek erantzunak merezi dituzte. Hori dela eta EH Bildutik gobernu taldeari exigitzen diogu azkar, garden eta zintzo jokatu dezan gertatutako guztia azaltzeko. Egon daitezken ardurak argitu daitezen eta neurriak hartu ditzan horrelakorik berriro gerta ez da. Alderdi subiranistak elkartasun adierazi dio gaztearen familiari eta zenbait zalantza argitzea ezinbestekoa dela deritzo. Besteak beste, ea esku hartu zuten udaltzainek gaztearen ezaugarri pertsonalak ezagutzen zituzten, edota zergaitik igaro zen hainbeste denbora poliziaren jardunetik Santurtziarra ospitalera eraman zuten arte. Gogoratu dezagun pasaden asteazkenean 30 urteko gaztea hil zela Santurtziko udaltzaingoaren esku hartzean taser pistola batekin eraso egin ostean, kontuak kontu gaztearen familiak auzibidea zabaltzeko asmoa erakutsi du, zer gertatu den argitzeko, eta bien bitartean pasaden asteburuan biktimaren aldeko justizia eskatu zuten, Santurtzin egin zuten manifestazioan. Ainube Sukena eta Tremenda Jauria taldeak abenduaren 26an Atarrabian ospatuko den jaialdian izango direla iragarri dute antolatzaileek. Aurrerago talde eta artista gehiagoren berri ere emango dute. Jaialdiaren antolatzaileek ekainaren 23an jakinarazi zuten jada Arkada Sozial eta Deskontrol taldeek azken 2 mailukadak emango dituztela bideaz Arrolastera arte lelopean. Lehenengoa askeko 2. edizioan izango da eta 2. 40 minuturrok jaialdian otsailaren 20an Durangon. Askeko antolakuntzako kideek nabarmendu dute ahalik eta estilo anitzenak bilduko dituztela jaialdian eta auzolana izango dutela ardatz. Gehitu dute nazio askatasuna musika bitartez hedatzea dela jaialdiaren helburua, aske izateko jaioak garenok musika eta auzolanaren bitartez aske izan gaitezen. Aske zein 40 minuturrok jaialdietarako bono bikoitzak eta aske jaialdirako sarrerak 55 euroko prezio berezian eskura daitezke 3 bikoitz askejaialdia.eus webgunean. Irunen Samartzial eguna ospatzen ari dira eta horrekin batera alarde parekideak bere ibilbidea egin du, ikus dezagun goizean goizetik arratsalderaino zenolako ibilbidea egin duen. Ekainaren 30ko eguna Irunen egun sentian hasten da. Alarde parekideko konpainia bakoitza bere auzoan elkartzen da. Kantinera jasotzen du eta pixkanaka guztiak Urdanibia plazan biltzen dira. Orotara 14. Han osatzen da alardea, bandak jotako dianaren ostean. Momentu polita izan ohi da festa giroan. Ondoren kapitain eta buruzagiek komandanteari berri ematen diote azken aginduak banatzen dira eta dena prestuzten da irteerarako. Hau da, alardea abiatzeko. Samartzial kalean hasi eta goizeko unerik esanguratsuenetako bat San Juan plazan gertatzen da. Bertan alardeko generalak tropen agintea hartzen du eta Irungo udal bandera gehitzen zaio alardeari. Bitxia da alarde tradizionalari udalak ematen diola udal bandera. Aldiz alarde parekideari ez. Hortaz EH Bilduko eta Elkarrekin Podemoseko udal zinegotziek ematen di bandera babes gisa. Bandera hori Bidasoa konpainiak eramaten du, tradizioak hala agintzen duelako, eta ekitaldia ohorezko deskargekin eta musika militarrekin osatzen da. Handik desfilea Junkaleko elizara doa. Bertan egiten dira ohiko deskargak eta ondoren ordezkaritza da Samartzial ermitaraino igotzen da. Arratsaldean tropak berriro elkartzen dira eta desfileak hiriko kale nagusiak zeharkatzen ditu. Ibilbidearen amaieran San Juan plazan goizen jasotako bandera berriro itzultzen dute. Ondoren konpainiek azken desfilea egiten dute generalaren aurretik agur moduan. Alarde parekideak erritu eta egitura historiko horiek guztiak mantentzen ditu, baina emakumeek eta gizonek baldintza beretan parte hartza du oinarri. Horregatik konpainietan emakumeak soldadu, agintari edo kantinera gisa ikus daitezke, inolako bereizketari gabe. Tradizioaren elementuak banderaren entrega, deskargak, samartzalerako igoera eta amaierako banderaren itzulera berdinak dira. Aldaketa nagusia parte hartzeko ereduan dago.
Nik uste dut gauzak asko betu direla, baina asko dago egiteko ere. Poliki handitzen goaz, generazio berriek argi daukate hau dela etorkizuneko alardea, baina oraindik asko dago egiteko eta batez ere udaletxeak izango du hemen asko esateko ere. Horregatik ere zain gaude, duela gutxi bertan egon ginen, baina gu jarraituko dugu eta inguruan ikustea besterik ez da, zemat jende gazte, zemat neska, zemat mutil, eta argi dakagu etorkizuneko alardea dela eta poliki honekin gure alardea hau izango dela etorkizuneko alardea. Elkarbizitza hau ez da, porque gaurko egunean gu ezin gara gure lagun, gure familia guztiakin egin, batzuk ez dutelako gurekin egon nahi. Hori da elkarbizitza erreal bat. Errespetua bai dago, bai igual ohitu gara, baina hau ez da nahikoa. Eta hau ez da benetan jai bat bizitzea, eta herri bat gara, eta herri batek alarde bakarra izan behar du. Egoera normalizatu dugu guztiz, baina herria zatituta dago. Hortaz, ez, hau ez da bizikidetza. Herria zatituta dagoen bitartean, eta jai bakarra eta guztiok elkarrekin udal alarde batean ospatzen ez dugun bitartean, hau ez da bizikidetza egoki bat izan. Guk uste dugu hemen azkenean, guk gauza asko eskatu eta esan ditugu, gauzak oso ondo egiten ditugu, eta uste dut eman bartzegula 8 egun hori, eta da alarde municipala gu izatea. Udaletxeak hartu behar du bere zeregin nagusia jaietan dela beti egin izan duen bezala alarde antolatzea, eta alarde municipal hori izan behar du publikoa, berdintasunekoa, eta etorkizunekoa. Orduan argi eta garbi hemen, mailan kolpe bat eman, eta esan behar dute onaino iritsi gara, goazen alarde antolatzera eta goazen alarde hau antolatzera. Administrazioaren esku dago oraintxe bertan. Gaurkoan elkarrizketaren tartean irratiaz bereziki jardungo dugu, azken aldian bakabiltzarako esaten ez direlako garairik onenak euskal hedabideontzako, noizbait onak izan badira behintzat, baina tarteka posteko arrazoiak ere badira gure mundu txiki eder honetan, eta horren erakusle Antxeta irratia, 25 urte betetzear, Aitziber Zapirain, Antxeta irratiko koordinatzailea gonbidatu dugulako gurera, eta bera, gonbita onartu. Eguardion. Eguardion. Zer moduz? Ongi? Zorionak esan beharko diogu, irratian. Bai, mila esker. 25 urte, 2001 barkatu sortu, 2022an emisioak hasi, ze testu ingurutan sortu zen irratia Aitziber? Bueno, sortu zen testu inguru batean non komunikabide ugari zegoen Bidasoa bailaran, lokalak ere zirenak, baina bakar bat ere etzenari euskara hutsean. Orduan Irungo Pausu Media elkartea eta gure irrati historikoaren entzunikus elkartearen eskutik, Antxeta irratia sortu zuten, apustu egin zuten, komunikabide baten alde, komunitarioa izango zena, euskaraz jardungo zuena, eta hedabide soil izatetik haratago, eragile ere izango zena besteak beste euskararen normalkuntzan. Eta ordutik, ze ibilbidea izan du, erratiak? Pentsa, 25 urte. Erraz esaten da gainera. Bai, ibilbidea ez, sarreran aipatu duzu ez, ez direla garai erresak euskaraz jarduten dugun komunikabideontzat, eta esango nuke ere, igual, euskaraz jardutea erabaki dugun komunikabide guztiontzat. Antxeta irratia gaur egun zorionez dago inoiz ezagutu duen egoerarik oparoenean. Esan dezakegu, ez bakarrik atal ekonomikoa aipatuta, guk ere horre pare bat albiste txar jaso dugun arren, denok bezala, pentsatzen dut, edo askok bezala, baina inoizko lantalderik egonkor eta handiena dauka, ez? Eta uste dut txiki garenean baliabide materialek baino gehiago balio dutela giza baliabideek, lantalde motibatu bat, ilusioarekin, egunero irratiko atea zeharkatzeko eta lanari ekiteko, ez? Orduan, 25 urte hauek gora beratsuak izan dira, nik aurten 20 urte egingo ditu ja Antxetan. Ez dut inoiz ezagutu egoera bat kritikoa irratia izteko mehatxupean egon denik, baina bai gora bera handiekin, ez? Honeraino iritsi baldin bagara, ez da izan bakarrik astroek gure mesede egin dutelako, baizik eta inurri lan handia egin dugulako, eta ez gu bakarrik, baita Bidasoa eskualdeko euskalgintzak ere ez.
Euskal Herriaren mapartuko bagenu aski kokapen geografiko berezia da, beti aipatzen da, edozein nazio ekimen ere bertan egiten da, baina oraindik ere zoritxarrez oso erdalduna da. Oso erdalduna, frantsesa dagolako, espainola dagolako, eta migrazioa aintzat hartuta, beste hizkuntza gutxitu asko ere bai euskararekin batera, orduan elkar bizitzen garenak. Eta 25. urte hurrenaren arira, guk hartzen dugu 25 urte betetzea dela Bidasoako euskaldun guztion garaipen bat, ez? Eta zeharka badai aipatu duzu Aitziber, beti ere ardatz euskara hartuta, ze neurritan lagundu dio irratiak Bidasoaldeko euskalgintzaren mugimenduari? Bueno, nik uste dut hor, Antxeta irratiaren funtzioa bikoitza izan dela, ez? Alde batetik, hasiko naiz euskal komunitateari begira, ez? Jarri zuelako hizkuntza komunikabide munduan, eta horrek ematen dio, pentsatzen du legitimitate bat ere bai euskarari, frogatu zelako gure bailaran, irrati bat euskaraz egin zitekela, irrati generalista edo orokor bat, ez? Gero folkloristek pentsatzen dutelako euskara, ez dakit, baserri mundua eta trikitixa, ez euskaraz gauza guztietaz hitz egin daiteke, eta Antxeta irratiak, Hamaika telebistak bezala, hori frogatzen du egunerokoan, ez? Bai gai serioak, bai sozialak, ekonomia, politika eta divertimendua. Eta instituzioi begira nik uste dut gure lana izan dela lobby lan bat, ni hasi nintzenean eta lankide gehienak hasi ziren garai haietan oso ohikoa zen bereziki edozein instituzioaren prentsaurrekora iritsi eta guk erakutsi behar genuen hor geundela. Baina beraiek ez zuten apenas euskaraz egiten. Prentsa oharrak ere frantsesez eta espainol hutsean jasotzen genituen. Orduan guk inurri lana egin dugu, bereziki aintzat hartzezaten, bazegoela komunitate oso bat informazio hori euskaraz jasotzeko eskubidearekin. Bidasoaren alde honetan eskubidea dago. Lapurdin oraindik ez, orduan gaur da eguna, normalean bozeramaile guztiek euskaraz dakitena eta ahalegin berezi bat egiten dutena euskaraz hitz egiteko. Eta zentzu horretan Aitziber lankide bati entzun diot irratiak bete duela behar bat zonalde horretan, euskarari prestigio ematen eta orain dela 20 urte euskarazko edabideak heltzen ez ziren tokira heldu dela Antxeta irratia, noraino heldu dela esan daiteke? Bueno, hor nik uste dut gaur egun komunikabideen munduan kazetariok kakotxartean behartuak gaude denetarik egitera, bai informazioaren kontakizunean euskarri ezberdinetara egokitzeko kontatzeko dugun hori, ez? Orduan, iritsi gara FM soil izatetik orain dela 25 urte, izaera edo multimedia izaera daukan edabidea izatera. Horrek esan edun gai bat lantzen dugu momentuan, gaur egun gehienetan lantzen dugu FM-erako eta webgunerako, eta aldi berean gai asko ere bideo bidez egiten ditugula. Eta aipatu duzu Bidasoaldeko ehun sozial horren parte ere badela irratia, edabide izateaz gain, ze beste proiektu edo ze gai lantzen dituzu zentzu horretan? Bueno, Antxeta irratia sortu zenean, garaian Frantzia mailan irrati piratak eta Euskal Herrian irrati libre bezala ezagutua zirenak sortu zen, eta horrek de facto badakar funtzio sozial baten bete beharra, ez? Orduan, lehenengo urteak egonkortze lan bat egitera mugatu ginen, nolabait esatearren, eta 10 urte bete genituenean gogoan dut lankideok hasi ginela zerrendatzen zer egiten genuen, eta ohartu ginen 11 gauza egiten ari ginela. Orduan hori idatzi egin genuen, eta gaur egun esaten dugu Antxeta irratia, irrati komunitario euskaldun eta feminista dela, batzuentzat mugaz gaindikoa eta guretzat probintzia artekoa, ez? Orduan guk horrekin batera, uste dugu badugula funtzio sozial bat gizarte eredu inklusiboago batean, migrazio mugimendu handia dagoen eremuan bizi baikara, eta gainera uste dugu euskaldun bezala euskarak badaukala bere lekua eta bere funtzioa, bizilagun berri horiek gure artean erosoago eta ongi bizitzeko. Horrez gainera, memoria historikoaren berreskurapenean saiatzen gara lan pedagogiko batzuk egiten,
iazko lan bat adibidez izan zen Frankoren heriotza zela eta Irun errezutela 89 urte bete ziren, orduan guk Abenida Zubian argazki erakusketa bat jarri genuen, nola orain dela aurten 90 urte egingo dira, jendeak nola zeukana hartu eta Hendaiara ihes egin zuen, ez pixka testu inguruan jarriz, gaur egun gertatzen dena gertatu izan zela. Eta horrela ere, genero berdintasunean, lan egiten dugu ere hezkuntza sistemarekin, eskola edo ikastola batzuekin, aurrak edo nerabeak irratira gerturatzeko, lan zuzena egiten dugu ere helduen hezkuntza zentroekin, migrantek zuzenean hitza hartzeko, pixkat inklusioarekin batera horiek dira gure lan eremuak gutxi gora bera. Irrati eta hierrak ere eskaintza dituzuela, entzun diot lankideari. Bai, irrati eta hierrak ematen ditugu, esan bezala eskoletan, edo publiko etorkinarekin bereziki, ez? Garai batean egiten genuen bereziki beraien lekukotasuna emateko aukera ukan zezaten eta gaur egun gehiago uste dugu momentua dela beraien hitza entzuna izan dadin, badutelako zer esana guk bezala gai orotan, ez? Orduan, momentu honetan pixkat formakuntza bat jasotzen ari gara, nola estrategia garatu guk kazetari bezala zuzenean beraien gana iritsi eta beraien hitza edabidean edatzeko. Antxeta irratiaz ere gara 25 urte betetzen dituelako aurten, eta hurrengo ostegunean Okeres Banabil ekitaldia antolatu duzu Irungo Fikoban, ze aurkituko dugu? Bai. Gogoeta bat egin genuen zer egin, ez genuen egin izan dugulako urte osoko zerbait, eta oso nekeza da, eta guk nahi genuen batez ere eskertu. Hasieran esan dizualako, 25 urte bete izana ez delako langileon lanari esker bakarrik, ez? Irrati komunitario batek baditu liberatuak, baina badauka derrigorrez sare bat. Eta sare horretan sartzen dira, gure kasuan, eragileak, norbanakoak, auzo elkarteak, instituzioak, dudarik gabe, eta abar luze batez. Orduan, gure kolaboratzaile sare guzti horri, eskertu nahi izan diogu, gurekin egon izana, gugan konfiatu izana, ez delako erresa, ohiturak aldatzen dialean oso fidelak izan ohi gara, eta zaila da irrati batetik bestera aldatzea, ez? Orduan, eskertzea egunero Antxeta pizten duenari, eskertzea gaiak ematen dizkigunari, eta orduan batu genituen gaur egun Antxetaren bueltan dauden zonbait artista, pista gehiegi ez ematearren, orduan ekitaldi labur bat izango da, goxoa, arina, eta gure asmo honenarekin egina, pentsatua, eta gozatzeko. Eta hori ostegunen arratsaldeko 7:00 Okeres Banabil. Aipatu dugu 25 urte, non ikusten duzue Antxeta irratia? Beste 25 urte. Beste 25 urte. Ni orain dilanean. Beste modu baten esan da. Erronkak. Atzo aipatzen nuen beste elkarrizketa batean, niretzat gure erronka handiena gaur egun da egungo taldeari eustea, eta egungo lan talde giroari eustea, ez? Niretzat iruditzen zait privilegiatu batzuk garela. Euskaldun bezala opari bat iruditzen zait euskaraz jardutea egunerokoan, irrati komunitario izanik ez dugu nahi duguna egiten, ez? Baina bai ordea guk identifikatzen dugu gure ustez, gure bailarako komunitateak ze behar duen, informazioa nola landu, erronka da ere frogatzea edonor ez dela kazetari, telefono mugikor batek ez zaituela kazetari egiten. Orduan fake news deitzen den horretan, nik uste dut kazetariaren figura berriz ere auspotu edo legitimatu behar dela, eta pixka bat konfiantza ematea, ez? Beste aldean dagoen horri, guk esaten dugun hori kontrastatuta dagoela, eta baita ere, garai hauetan dena azkar kontsumitzeko mundu honetan ikuste dut Antxeta ere beste zenbait komunikabiderekin badela gauzak pausaz komunikatzeko eta tresnak emateko edo galderak pausatzeko hartzaileak bere gogo eta pertsonalak egin ditzan, ez? Orduan erronka esango nizuke irautea guztiok bezala, ez? Baina hain momentu egokian gaudenez, nik nahiko nuke talde giroa txiki eta laguntzaile sarea kontutan hartuta eta aurrera egin. Eta zen mezu bidaliko zenieke, Antxeta irratiko
entzulei eta komunitateari? Esan duanaren aritik esango nieke guretzat oso pozgarria dela. Entzule batek deitzen gaituen bakoitzean bere auzoan zerbait gertatzen ari dela, edo iritzi bat daukala, edo besterik gabe mesedez mezu bat pasatzeko edo kantu bat jartzeko. Argia saria jaso genuen berriki, iazko urte bukaeran jaso genuen tokiko meko ikusen entzunezkoen saria, eta guretzat horiek nola esan ez dira apalan gelditzen diren figura batzuk, ez? Baizik eta esatuzu, egiten dugun hau nunbaitera doa, ez? Eta apreziatua da, orduan esango nieke Antxetarengan sinetsi duten guztiei, eskerrik asko eta jarrai dezatela sinisten. Horrekin geratuko gara Itziber Zapirain eskerrik asko. Zuei. Gaurkoan gurera etortzeagatik zorionak beste behin ere eta beste 25 urtegatik. Esker, bai. Bezala, gaizki, baina oitzen hasia, bido irometroko poesia, I love Silvia. Ez dugu lertu gauza bat bera ere, Simpsons eta dena zuri utzi dute, kafetegi gentrifikau baten, reparazio ituko natzaio, azkenean bada ere. Eseak